bortxo nuklearra 70. hamarkadan iritsi zen gure lurretara. Hiroshima eta Nagasakirekin lotzen genuen. Mugimendu anitzak sortu genituen inguruan proiektatutako zentralak gelditzeko asmoz, Lemoiz tartean. Eta bat egin genuen beste aktivista batzuekin, planetaren desmilitarizazio eta desnuklearizazioaren alde. Gladys del Estalek bizitza eman zuen horren alde, ez eskerrik asko mezua bihotzean gordez.